Bueno, Madrid toda la parte está en una gente que la ve ahí, ni hay nada lo que hay, hay que hacer que se quiera todo, no es útil, para entrar en un lugar de la vida, no hay, por hacer que se quiera. Tocato está ego, batalla de chusima, antes que hay de los papeles, no es de chusima, nada, no hay una buena batalla, la historia está en cara, como para, hay esos proyectos, hay que tratar, los que no tenemos material, Sinatu behar da, baina nik jarri du konbenioak sinatu behar dira. Zer ez da konbenio bakarra, konbenio asko daude eta horretik jarri dut plurallean. Bueno, pixkat batzuk ikusi dut baia zentro akreditatuak zaretela, beraz, hau errexago gertuko duzue, ohitura duzuelako, edo segur mobilitate asko egitea ohitura zaudetelako, bestentzako igual ez da hain erresa ez.
Baina, bueno, lehenengo konbenioa sinatu behar da, agentzia, ez? Agentzia nazionalekin sinatu behar den konbenioa. Gero daude beste konbenio batzuk, ba, parte hartzaileekin sinatu behar dena, gero beste bat dela, aprendizai, edo ikaskuntza konbenioa, eta, bueno, posoaz pixkanaka ikustea bakoitza, ados. Hasieran esan dut, hori baina naizela paperakin alde batetik bestean bo izan naizena Europan, eta nerea galago ez papera edo akordio guzti horiek egiten dituena, bai? Beraz, aplikazioa eta bat, pues, berak oso ondo daki erabiltzen, bukaeran jarritugu gure bimeiak edo zer gauzetarako pues, lasai aski idatzi, eta, bueno, daki guna bezala saiatuko gara erantzuna. Hori, ba, lehenengo konbinioa sinatu behar dena da, ba, hori, ba, agentzia nazionalarekin ez da, bueno, pues hori bakarrik da deskargatu, pres dagoenean deskargatu, eta, bueno, pues, eskola boterea duen pertsona, ba, elektronikaki sinatu, eta igo, eta ez dauka beste, ez? Beste zaitasunik, bale? Konbenio horrek jasotzen duena da, ba, bueno, pues, diru laguntza zenbatekoa izango dan, ba, ze epetan ordainduko dizuen, ba, ze txostenak bidali bat dituzun, bai, guzti hori. Egia da, sinatzen duzunean, ja izaten zarela, el beneficiario deitzen dana, ez, jartzen duzu papera hori. Bai? Izan daiteke, bueno, ba, batzorro bat egitea edo onura du, bueno, onura ez, erderazun esatea, bueno, berdin dio, ba, beneficiario asko konsortzio. Izan daiteke hori konsortzio bat, ikastetxe ezberdinek konsortzio bat egitea, eta hori, bueno, pues, konsortzioa da beneficiarioa. Vale. Bueno, bestelako konbenioak eta dokumentuak, ba hoiek bueno, pues daude hor atal horretan, edukazio eskolarrean sartu bertzarete, pasa. Vale, eta hor eskubidean daukazu solicitud y seguimiento, ¿vale? Orduan atal horretan sartu bertzarete eta hortik deskargatu behar dira. Vale, hor daude plantillak edo template deitzen direnak, bai? Kontuz ze, bueno, gertatu izan zaigun. Orduan, kontuz, eta, bueno, pues, ongi aukeratu, ba, zein da zuen, zuen kabata, ez? Balin bada, pues, akreditatuko eskola balin bazarete, edo ez bazarete, pues, bat edo bestea hartu behar dezue, bale? Eta? Eta urtea esaten direneak. Bueno, eta urtea, kontuz, bai, proiektuaren urtea. Batez ere hau esaten dugu, zati guri gertatu zaigu, ba, pandemia dela eta, pues, ez, ba, proiektu batzuk luzapen askatu dugu eta horretan guain dauzkagu mobilitate batzuk. Pues ez direna urtekoak, lehenurtekoak edo guain dela bikoak, eta hor du, bueno, pues, kontu zebe urtearekin. Horretik esaten duzu, bale. Ados, bale. Beste erabatea bainizteko puntu honetara da, Ulises plataforma bitartez. Bale, hor jarri dizue gure bai. Esteka, nahi badezia, pues, hortik sartu, baina berdina, iritsiko zatea toki berdinera, bale. Eta hor jetxi bat dira, ba, seigarren eranskineko dokumentu guztiak deskargatu bat dituzue, bale. Eta hor dauzkazue, ba, parte hartzailearekiko hitzarmena, hau da, parte hartzaileekin sinatu behar den konbenioa, gero daukazue ikaskuntza akordioa, jarraitu erderaz ere bai, bezatik erderaz ateratzen dira eta euskeraz ez daude. Gero, taldean mugitzeko ikaskuntza programa, ikaskuntza akordioaren osagarria eta ikaskuntza programa aditu gobidatuentzako. Hau guk ez dugu erabili, ez dakit hemen dagoen norbait erabili duen. Noiz betik ari duen espertoren bat, o... ez, bueno, guk ez dugu erabili, baina hor jarri dugu, ba, jakin dezazuen, ba, ba, noiz baitek hartzen bat ez den espertoren bat, pos, beste konbenio bat sinatu behar dela, bale? Bueno, eta gero konbenio hau eta zaparte, hori egun naiz bakoitza esplikatzen, eh? Baina daukagu, eta askotan aztutzen zaigu dokumentu garrantzitsu bat, dala Europas mugikortasun dokumentua. Bai, bueno, ba, dokumentu estandarizatu bada, eta mugikortasun
ba, egiten denean, egitea konbenigarria da. Hor daukazue bideotxo bat, lau minutu gara eskema jartzea, baino oso ondo esplikatzen du, bale? Egia da, dokumentu hauek egitea guztiz garrantzitsua dira, eta gero, zuen amaierako txostenetan baloratzen dira, bai? Ze amaierako txostenetan galdetzen dizue, bai? Ze konbeniak egin dituzu, partaide eman diezu Europasa, egin dezu hau, egin dezu bestea, bai? Eta, bueno, nire asuze ebalatzailea naiz eta benetan frantzitsuak dira horrelako dokumentuak egitea batzutan data badira, baina egin behar dira, bale? Parkatu, baina derrigorrezkoa da? Eh? Izan ziguten zala? Ez da, bestea egiten badezu ez da derrigorrezkoa. Bale? Komeni, bale, bale. Osagarria egiten badezu, irakaskuntzako osagarria bukaerakoa, hau ez da, osa ekibalenteak dira. Bai? Osagarria ez, ne? Bukaera, mobilitatea bukaeran egiten dana. Bale, ordu, lehenengoa, konbeniokoan el participante, gure kasuan, norma, bueno, bintzate, ulertzen dut zaudeten eskola guztietako ikasleak adin txikikoan dira, beraz, bueno, familiarekin, familiak sinatu behar du, edo tutoreak, ikaslearen tutoreak, ikasleak eta eskolak. Bai? Eta bertan, bueno, pues, jasotzen da, ba nola, bueno, pues nola erabaki dezuen, ba parte hartzailearekin nola banatuko dezuen dirua, bai, eta bueno, pues nola izango den mugikortasun guztia, bale. Eta aurretik sinatu behar da, osea ikasleak joan aurretik edo irakasleak joan aurretik sinatu behar dira. Bai. Bestea da ikaskuntza akordioa, bale? Hau hiru parteek sinatu behar dute. Bai parte hartzaileek, bale? Bai beneficiarioak edo onuradunak, hau da, ikastetxean. Eta, ba, jaso organizazioan da kofeia esaten dena, bai, kasu honetan izan daiteke edo presa bat, edo beste eskola bat, bai? Gure kasuan batzutan izan ditugu ikasleak, batxillerrokoak joan direla, ba, praktika txiki batzuk egitean pesatara, eta hor du, pues, enpresarekin sinatu ditugu, eta beste kasu batzuetan, igual joan dira, baztakize, ba, ekintzak egitera beste eskola batea, eta eskolak sinatu du. Bale? Baina, hiru parteek sinatu behar dute. Eta hau ere, aurretik, prestatuta eraman behar dira. Hemen, bueno, pues, hau betetzea pixkat, bueno, ez da zailagoa, baina bai pixkat, pentsatu behar da, zat, hemen jaso behar da, pues mobilitate horren helburuak zintzun diren. Bai, zertara goaz egitea mobilitate hori, zer lortuko du ikasleak ikastea, bai, zein izango dira baitaskuntza emaitzak. Egia da, bueno, gero, bueno, pues, batzutan planifikatzen dira zeregin batzuk, eta gero bat beste batzuk izan dira, eta datu daiteke baino, prinsipioz, aurretik egin dara eman behar da. Oso dokumentu garrantzitsua da eta bat proiektuari kalitatea ematen dio. Gena esan dudan bezala, ba, txosten bukaeran jarri behar duzu, ba, egin duzula akordio hau eta nolako izan da. Bale, berez txantxillo, oza, plantilla bat dago. Bale, ez da beharrezkoa plantilla berabiltza, baina bai, plantilla horretan dauzkazue jaso behar diren datu minimoak. Bai, guk beti plantilla erabiltzen dugu. Erresagoa da, hola badakizu eta izan astuko ezer sartzea. Bai, hemen gauza garrantzitsua nerea, berro desaten dudan, eh? Bada, ondo hartu behar da idea. Ez da, mobilitatearen identifikazioa ondo jaso behar dugu, bestela ez dugu utziko igotzen. Bai, ondo esan dut. Bale, beraz, identifikazioa jetxi, ze mobilitatea irekitzen duzunean, ematen dizu zenbaki bat, ide bat, bai, identifikazioa. Hori jarri behar dezu, bestela gero ez dizu utziko igotzen. Bai, ez da gizu bai, jo, esan behar bat nimen. Aurretik jarri dizuet, nola deskatzen dira zen dira zen botatzea. Anexo 6, ez? Anexo 6.
Anexosi horretan, ematen diozunen deskargar, deskargatzez ezkizu denak. Hor, ustezu nola, ematen diozunen deskargar, denak deskargatzez ezkizu. Bai? Ordu kasuretan izango zen, programa de aprendizaje, bai? No acuerdo de aprendizaje barkatu. Bai? Gesten dira denak. Dauzkazu inglesez eta erderaz. Denak daude inglesez eta erderaz. Bitzagu denak aurkitu ditugu inglesez eta erderaz. Eno esterrek esan du ez duela aurkitzen gauza bat erderaz. Oso gaitkizu gaitzulitako, ez? Kasu honetan denak daude inglesez eta, erderaz. Bale? Bale. Hau da horre egin dezuen, leno egin dezuen galdera, bale? Mobilitatea edo mugikortasuna bukatzen denean, egin behar da ikaskuntza akordioaren osagarria. Eta hor, bueno, pues hor egiten badugu, pues, ja ez da beharrezkoa, ba beste, adibidez, Europasa egitea, bai? Baina, bueno, gomendagarria izaten da. Ez, eta eskin den, Europasare bai oso, ez, politxak eratzea, o, zertifikatua edo, bai, bueno, horrek ere ez dauka, zaitasuna ondirik. Vale. Eta azkenik, ez da konbenioa, baina bai txostena bat, eta guztiz beharrezkoa ikusten dugu ba, mugikortasun guztietan, dala ba, mugikortasuna bukatu bezain pronto, ba, ikasleak edo irakasleak, bai, segun mugikortasuna zerena izan da, jasotzen du kuestionario bat, bai, dituzela ba, parte hartzailearen txostena. Eta galdetegi hau, ba, gomendatzen dizuegu ikasleekin batera betetzea. Zergatik, ba, emaitza hauek ere bai, ba, joaten direlako gure txosten finalera, eta, bueno, pues batzutan ikasleak oso ondo ez dakite zari, zari direla gantzuten, eta, bueno, ba, gure ikertatu zaigu, ba, udara hontan egon dira, ez? Egon dira gure batxilergoko ikasle batzuk Maltan, hiru aste egiten, ba, enpresetan praktikak, egon dira kampus batean zoragarria piztinakin, zeukaten hola sala hundi bat, telebista hundi batekin, eta benetan oso, oso bueno, berria zen kampusa, eta bueno, zeuzkaten gelako bleak, eta bueno, bai, konpartitu behar zuten sukaldea, sukaldea hundi bat, eh? Bueno, ez du lortu hiru astetan garbi egoten, baina bueno, eta hor dut, lehenengo aldiz jarri genienen, ez, inkesta betetzen, ba, de repente, jo, el alojamiento dena valorazio txarra. Eta hor dut, itzen genuen beraiekin, eta zan, eske ez ez du bufeta huki. Eske bazkari egin bat izan dugu. Hor dut, bueno, kontuz, hobe da, beraiekin eseri, ez, eta beraiekin batera egin, hor dut. Kasu honetan zer egin dugu, pues, kuota da irekin atzera, zan, berriro mobilitatea ireki, eta hor dut, pues, berriro inkestak egitea. Osa, que, a ver, benetan oso ondo egon dira, hiru aste, bago esaten gezurra esatea, baina bai, egia da, hiru aste oso ondo egon direla, eta beraien alojamentua bufeta etzuelako ezin dugu jarri inkestan valorazio txarra, ze gero, pues igual horrek esan nahi du, ba, gure mobilitateak ez direla ondo ebaluatuko, edo ondo, ez dute puntuazio nahi izango, eta jo, te jodas mucho esaten dana, ez? Bale, eta horrek egin dizuegu kuadrotxo bat, ba, bueno, ba, ikusteko mugikortasun bakoitzaren zako ze konbenioak dira beharrezkoak, bale, orduan. Mugikortasuna baino bada taldekoa, ba, parte hartzaileekin egin behar dezuen konbenioa, esan dugu gurasoek firmatzen duten ikasleak eta eskola, bale, gero egin behar da ikaskuntza akordioa, baina, bueno, pues, kolektiboa da, baina, kolektiboa da, bale. gero egin behar da komplementar akorde aprendizaje, ez kasu honetan ez, baina bai Europasa, bale. Eta hau egitzai egisten txostena, bueno, txostena galdeketa, bale. mugikortasuna bali bada irakasleena edo beste, bueno, beste eskolako edo zein langileena, kasu horretan, ba, bai, sinatu behar da, irakasleak konbenioko de participante, edo bai, sinatu behar da, acuerdo de aprendizaje, bai, complemento del acuerdo de aprendizaje edo Europasa,
Bai, eta iriste zaigu inkesta. Bale, berdina, bueno, pues edo zein ikastaro egitea joaten zaren izenean, jartzen dut akordea aprendizaki opzional, zari normalen ikastaro bat egitea zazenean, pues ja badago hor akordi bat edo hor badago jasota ikastaro horretan ze aprendizai emaitzak lortu nahi dituzu. Bale, hau duen kasu horretan, pues ez da beharrezkoa. Gero ja ikasleekin, pues berdina, esan duguna, ikasleekin egin behar dugu konbenioa, ikaskuntza konbenio egin behar da, komplementarioa edo euro pasa, eta iriste zaie inkesta. Laguntzea joaten garenok ez dugu behar ez. Ze goaz laguntzea, ez goaz egitea, oza, goaz mobilitatean, baina goaz koma kompainan des, ez goaz ez errikastea, asko ikasten da, baina ez da jaso behar, bale, bakoitza jasotzen du bere bizi proiektu bat. Vale? Eta, bueno, pues berdina bali bada luze edo gutxinako, vale? Esan bezala bukaran jarriko gure bi ideiak edo zaitzalatzerako. Bueno, ondo zaki zalantza dauzka zuen. Iratxe usten dut, hau dena txintxilik atuko da, ez da? Bai. Bukaeran eman gogu webunearen bidean, bueno, badakazue, baina ere errekitatuko dugu, eta zait horretan igoko ditugu grabazioa, aurkezpenak eta dena. Marina, bale. Asiera, bueno, batzu faltatu zeat, osa beran dugu etorri zeatelako, baina guk askotan idazten dugu sentiera, eta ia erantzuten dugu, dela, osak, eta zein, ahi dokumentuak edo zalatza bali mazue, bueno, arrazo guri idatzi, baina sentierikoa idazten mazue erantzuten dizue. Zer, eta guretzako adibidez akreditazioa, pues, berria izan dan zerbait da, eta, bueno, mobilitate de xente egiten ari gara, eta bat zautu da dauzkagu, baina, segituan erantzuten dute, bale. Baina bai gogoratu garrantzen nahi dizuet, hori ba oso garrantzitsua dela, alde zaurretik gauza hau betetzea, ikaslea joan daitezela beraien dokumentuekin, eta gero posigo behar direla denak beteta, eta gure txosten, azken txostenean, jarri behar dugula, bose egin ditugula, eta ikaslek jaso dituztela ba beraien dokumentuak. Eta ki galdera dauzkazuen. Beste ezagik da como certificat hori da, pasaporte bat bezala egiten duzula mobilitate horiek, ba, a ber, kurrikulumean erantzi dezakezu, ez? Eta hor geratzen dira gordeta, no mismo, badago Europas kurrikulumare bai, ez? Ba, hor geratzen dira gordeta. Baino, osea, onurak eta ez dituzukiko ez bidaiak gehiago ez puntu gehiago, baino bai dala ziurtagiri bat, ba, mobilitate hori egin duzula. Bai, makinatu bastakin. Boni, zure kurrikulumea ezakezu, ez? Eta, imagina, norraite galdetzi izula, ez? Selekzio prozesuan horrek esan. Seguro egon zinen lan bat, eta bai bidan den Europasa. Ustez lotura dago bizka bat ere egin nahi dutena, goi-goita bosterako espazio komun europeo horretan, azkenean Europako ziurtagiria da, beraz, balioko dizuna beste herrialdetan ere justifikatzeko, ez? Egin dituzula beste gauza. Bai, eta Europako kusaketak egin maletak ez dut eta ondo dago. Hau, bide, esaten dugu eskerrek. Beida, pos, animatzen bazarete. Europako kusaketak egin. Pues, Europasak puntuak ematen dituzte. Kontuan hartzen dira. Bai, ba, ziurtagiri bat, edo zein ikastaro egiten da, idezu, ezin da, ez? Ba, ematen dizuet ziurtagiri bat. Eta egia da, pues, iratxek esaten dugu bezala, nola homologatua da, pues, Europako, bueno, pues, herrialde guztietan onartzen den ziurtagiri bat da. Bai? Eta bidez egiten baduzu berriz, ba, akuerdo komplementarioi, pues, ez da, horregatik, osa, Europasa obligatoria da, pues,
Kasi como que bai, zatiko bera egitea zaizak kostatzen eta... Bai. Igualtzen naiz, nire lehenengo mobilitateetan, mugikortasunetan, guztian garrantzia ondia bate, baina egia da beste herrialdeek bai izugarrizko garrantzia bate ziotela. Ez? Eta hasi nire lehenu palo pasa, bale, bale. Osa, que, eta gero jau lertu nun, pues benetan, oso garrantzia ematen dutela. Baina, galdera gehiago, da, hau da dena bezala esperientziakin, ba, gutegea ikasten, esan nahi zute, mobilitateak hasi zaretenean egiten, ba, hor duguna bertzin behar da. Bueno, nik uste dut kuadro hori, bukaren jarri dugun kuadro hori, ba, lagunduko dizue, gero, bilatu mund deskargatu, jarri dizu egunan ere bai, deskargatu denak, eta gero, betetzea ez da, bueno, igual, dena da, ikasketa emaitzak ondo zehaztea, eta, bueno, baina, oia irakasleo gara, eta, bueno, pues badakigu, bai. Ez dakit nire azor behi esan nahi ez zuen. Bai, berak eman dituen trukok bai dia garrantzitsuak, eh? Goatu hori identifikazioa, ez astu hor mobilitatea erikitzakoan, ba, identifikazio zenbaki bat ematen digutena, kontuz, bai, ze urteko mobilitatea erabiltzen ari zareten, batez ere zentroak eritatuak, hori, pues, ondo hartu, porque bestela... Bai, guk esate dugu, ba, kondo, gau nahu auditoria, badaude, la, ez daki badak izue, baina auditoriak badaude. Eta... Ba, eskarrik asko.